Etorri dira Stuttgartko goiko mailako konserbatoriotik, 4 organoko irakaslekin, famatuenetako bat gaur hemen dagoena da Deutsch, eta etorri dira gure organoak ikustea. Hemen ditugun organoak romantikoak direnez, eta han ez dutenez olako organoak interes handia izan da beraientzat hemen egotea. Eta daude Donostian, Santa Maria, San Vicente eta San Ignacio organoak ikusten, eta Tolosakoa ere bai. Organo berezi bat ez, hemen duguna? Bai, oso berezia. Ez da kabaiekol bat, estoltzena da, eta bere pertsonalitatea dauka, eta, garrantzitsua da, zuen organoa, noski. Eta Tolosarentzat garrantzitsua da horrelako bisitak edukitzea? Mundu hontan interesa duen olako tresnatan atea zabalik ustea, hori denontzat aberatsa dela, ez? Guretzat, gure patrimonioa erakustea, eta interes hain handia jartzea kanpotik etortzen diren pertsonen aldetik, eta bestaldetik guk disfrutatzea beraiek eskaintzen duten doinuakin, uste aberazten gehala denok.